Sanferminetan izan diren sexu erasoak salatzeko elkarretaratzea egin dute milaka pertsonak Iruñeko Gaztelu plazan. Bertan izan dira besteak beste Iruñeko peinak eta hainbat agintari. Jaietan zehar izandako eraso sexistak gaitzesteko helburuarekin deitu du elkarretaratzea Iruñerriko mugimendu feministak. Izan ere, momentuz 27 sexu eraso izan direla jakinarazi dute, eta hoien artean ukituak, irainak, jazarpena eta bortxaketa bat daude. Argi utzi dute nazkatuta eta nekatuta daudela, baina baita antolatuta ere. Emakumeon kontrako indarkeriarik ez lelopean hartu dute plaza, eta bertan izan dira Iruñeko udalbatzako kideak ere. Udalak azaldu duenez, lehen 6 jaiegunetan 15 salaketa jarri dira, eta 12 gizon atxilotu dituzte. Dena den, Nafarroako gobernuaren arabera salaketak 17 izan dira, eta atxilotutakoak berriz 13. Gaztelu plazara hurbildu dira baita ere Maria Txibite lehendakaria, Ana Oio kontseilaria eta UPN, PSN, EH Bildu, Geroa Bai eta Zurekin talde parlamentarioetako ordezkariak. Igande honetan 8. Mazedonia ospatu da Iruñeko Sanferminetan. Beroari aurre eginez 34 elkarte eta 100 lagun atera dira kalera ospakizun koloretsu honetan. Arratsaldeko 5 aldera atera da kale jira Iruñeko San Lorentzotik, kale nagusitik eta kilometro inguruko ibilbidea egin dute. Aldezarreko kaleak zeharkatu dituzte Kolombia, Bolivia, Ekuador edota Txileko musiken eta dantzen erritmoan eta arropa tradizionalak jantzita. Gaztelu plazan amaitu da ekimena. Bertan duguna Iruñeko dantzarien taldeak ikuskizuna eskaini du eta Mazedoniak banatu dituzte bertaratutakoen artean kulturen arteko elkarbizitza irudikatzeko. Hain zuzen, kale jiraz eta ospakizuna zaratago, Iruñerriko aniztasun kulturala eta askotariko kulturen arteko bizikidetza erakustea izan dute helburu partaideek eta iruindarrei hirian integratu izana eskertu diete. Partaideek azpimarratu dute gizarte honen parte izan nahi dutela, baina haien sustraiak galdu gabe. Kalea bisitariez beteta, pintxo bat erosteko ilara luzeak, Donostiako Kontxako pasalekoa ere jendez beteta, hori turismoa ala turistifikazioa da. Azken urteetan indarrandia hartu du turismoak Euskal Herrian. Hirietan ez ezik, kostaldean eta barnealdeko herrietan ere gero eta bisitari gehiago batzen dira. Turismoak aberastasuna eta enplegua sortzen dituen arren, gero eta gehiago entzuten da beste kontzeptu bat, turistifikazioa. Turistifikazioa ez da turista gehiago egotea soilik. Fenomeno horrek esan nahi du hiri edo herri baten funtzionamendua bisitarien beharretara egokitzen hasten dela. Bertako biztanleen beharrak bigarren mailan utzita horren ondorioz etxebizitzen prezioak igo daitezke, alokairu turistikoak ugaritu, tokiko merkataritza aldatu eta espazio publikoaren erabileran tentsioak sortu. Euskal Herrian fenomenoa bereziki nabarmena da Donostian, baina Bilbon, Gasteizen eta Iruñean edota kostaldeko hainbat herritan ere gero eta presentago dago. Donostiak urte luzez izan du nazioarteko erakargarritasun handia eta horrek eztabaida piztu du etxebizitzaren garestitzearen, apartamentu turistikoen hazkundearen eta auzo batzuetako bizilagunen bizikalitatearen inguruan. Hala ere, adituek ohartarazten dute turistifikazioaren arrazoiak ez direla turismoarekin bakarrik azaltzen, etxebizitza eskaintza urria, higiezinen merkatuaren bilakaera edo inbertsio ereduek ere eragin handia dute. Horregatik turismoa faktoretako bada, baina ez bakarra. Administrazioak neurriak hartzen hasi dira. Hainbat udalerrik etxebizitza turistikoen lizentziak mugatu dituzte eta turismo jasangarriaren aldeko estrategia garatzen ari dira. Helburua da bisitarien etorrerak sortzen duen aberastasuna mantentzea, baina aldi berean herritarren bizi kalitatea eta hirien nortasuna babestea. Azken batean eztabaida ez da turismoaren alde edo kontra egotea, galdera da zenbat turismo har dezaken lurralde batek bere oreka soziala, ekonomikoa eta kulturala galdu gabe. Euskal Herriak Europako beste hainbat helmugak bezala oreka hori bilatzeko erronkari egin behar dio aurre datozen urteetan.
Munduko bazterrak ezagutzeko aukera izaten da udan, baina hemen gurean ere badira ikusteko eta bizitzeko hainbat leku eta horretaz arduratuko da uda honetan Aritz Ganboa artzaina eta egingo duen abenturaz hitz egiteko gurera gonbidatu dugu. Aritz, ongi etorri Amaikara. Ba, mila esker. Zelan? Ongi esan beharko. Dana prest? Ez, baino tira utzi behar zaio bertsolaritzari tarte bat. Euskal Herrian improvisatzen adituak gara, eta erronka honek ere improvisaziotik eukiko duenez. Gauza batzuk prest dira, baina beste batzuk bideak erakutsiko dizkigun noski. Nolabait okatze aldera, Arruazutik Izabara egingo duzu Euskal Herriko mugak nolabait aztertzeko? Bai, mugaren abiapuntua Euskal Herrian eta gure lurraldetasunari lotuta jarriko dut, baina herritik eta herriari begirako muga horren kontzeptu zabala bilatuko dugu, eta batez ere bi elemento izango dira ardatzak, ez? Muga horren aurrean nola kokatzen gara sujeto bezala, edo nola kokatu gara sujeto bezala, eta nola kokatu gaituzte objektu bezala. Eta nolabait hausnarketa eragitea ere bada, helburua, zentzu horretan. Bai, nire hausnarketa propioa egingo dut, baino hau edo honen helburua da denon arteko gogoeta eta hausnarketarako tarte bat bilatzeko aitzakia dela. Eta aurreikuspenen arabera 11 egunez luzatuko da abentura hori, egun bakoitzan historia bat, elkarrizketatu bat eta hainbat bizipen, ze aurreratu dezakegu? Aurreratu dezakeguna da niretzako erronka bat izango dela. Ez bakarrik 12 egun ez gutxi gora bera bizikletan etengabe arituko naizelako, baizik eta etengabe ibiltze horretatik edukiak, alegia mugari begira horri reparatu beharko diodalako, ez? Eta erronka izango da benetan, bertan topatuko ditugun istorioak, bizipenak, eta bertan topatuko ditugun pertsonai horiek edo horiekin puzzle bat osatzea, ez? Muga horren begira da. Aurreratzeko, badaudela pertsona batzuk ja agertuko zaizkigunak bidean, aurreratu dezaket izenen bat, Xabier Irujo bezalako pertsonak edo beste aditu batzuk esango dugu arkeologia, antropologia edo horrelako gaietan aditu ditugunak eta beste batzuk agertuko direnak eta oraindik ez ditudanak aurreratu nahi. Eta nolabait esateko ardien begiradatik egindako bidaia bat izango da? Ardiak eta hartzaiak, bai? Azken finean lurraldetasunari erreparatzen badiogu Euskal Herria lurraldetasunari atxikitzen zaio nekazari eta abeltzain izatera iristen den momentuan. Orduan finkatu behar ditu bere oinak lur batean, irmoki, eta hor eraiki behar ditu bere bizitokiak, eta hor sortzen da lurraldetasunaren atxikimendua. Eta hori egiten da Euskal Herrian hartzaintzari lotuta adibidez. Eta aipatu zu bizikletan egin duzula bidaia hori, pagoz egindako bizikleta izango da? Bai, Euskal Herrian ditugun oinarrizko muga horiek, komunalak bezala ezagutzen ditugunak, gentilearreiz edo trikuarreiz osatutako horietan, baliabide natural batzuk ditugu, mendeetan edo gizaldietan baliatzen aritu garenak, horietako bat zura da, egurra, eta pagoak garrantzia handia dauka, eta zerainen badago zurgindegi bat, badago enpresa bat, hain zuzen ere garatu zuena teknologia bat, pagoz egindako bizikletak egiteko, eta beraz Aralartik sortutako bizikleta bat izango dela aurreratu dezakegu, eta gainera gauza bat esango dut. Egin nuen Arruazutik Izabarako bide bat, gazta batekin, gazta horrek pixu bat zeukan, eta Sorbaldan eraman nuen. Orain, bide berdina egingo dut, eta Sorbaldan eraman gaztaren pixu berdina dauka bizikleta horren kuadroak. Eta horrek eramango nau. Aurrekoan nik eraman nuen, berak eramango nau. Eta biek daukate erro berdina. Gure herri lurretatik, gure lehenbiziko mugetatik, sortutako baliabide batek, edo baliabide batekin egingo dudala ibilbidea. Eta gazta aipatu zu Aritz, gazta bera eta egurkoilara ere izango dira protagonista? Bai. Ze garrantzi edukiko dute? Egurkoilara da metafora honetan oso garrantzitsua, ze Izabako hartzaiek, beren trasumantzia egiten zutenean, elikatu behar zuten, noski bide hori egiten zutenean, eta hartzai bakoitzak bere zurezko goilaratxoa egiten zuen. Goilaratxo hori joaten zen hartzaia eta ardiekin batera trasumantzia hori egiten. Eta egur horrek simbolizatzen du gure basoetan, gure mendietan daukagun ondasun hori, baina baita ere gizakiak ingurune horretan bizi ahal izateko ezinbestekoak izan dituen tresnak hortik atera ditula ez. Eta gero esan beharra daukat ere maitasun tresna bat dela. Hemen badago anekdotatxo bat, eta da erronkariko hartzaiek, beste leku batzuetakoek bezala,
maitasun keinu bezala beraiek egindako goilara hori maite zuten emakume horri eskaintzen ziotela, beraien maitasun simbolo bezala, ez? Iruditzen zait bizikleta honek ere maitasun keinu bat, zuraz egina dago maitasun keinu batetik, eta da Axalko enpresak, gure inguru giroari ekarpen bat egiteko, zaintzeko eta daukagun erronka klimatikoari aurre egiteko garatu dute degradagarria den material bat, kasu hontan egurra, eta horrekin egindako bizikleta teknologikoki oso garatua eta teknikoki oso ona, ze konpetitzen du karbonoz edo aluminioz egiten diren maila bereko bizikletekin. Ipatu dugu nolabait 11 etapa egingo dituzula, lehenengoa Arruazutik Gipuzkoako kostaldera joango da? Lehenengoa ez, bigarrena bai, lehenengoan joango gara Arruazutik Bizkaia eta Arabako mugaraino, Otxandioraino. Eta hemen bai aurreratuko dudana da, badela Otxandion eta Aramaion, muga daukan, baino mugatua ez dagoen eremu bat, alegia. Oraindik ez Bizkaia ez Arabarena dena, hor limbo legal bat dago, bertan Artzai famili bat bizi da, eta bertan erabaki dezakete izan Aramaio edo izan Otxandio, izan Arabar edo izan Bizkaitar. Limitadoa deitzen zaio eremu horri, eta begirada horrekin hasiko gara, bai? Muga edo ez muga batetik, ze ikuspegi ezberdin egon daitezken, hiri edo herritik bizi direnak, baino lurretik bizi direnekin. Eta hortik Gipuzkoako kostaldera eta Ipar Euskal Herrira Nafarroara ere bai, ze aurkituko duzu bidetik, aipatu zu baina? Hor bai, Otxandiotik ja sartuko gara kostaldera Gipuzkoaldeko muga horretara, eta muga hori zeharkatuz topatuko ditugu istorio ezberdinak, ez? Ikusiko dugu, adibidez, Nafarroa erresumaren garaian, Nafarroak estatu izaera zuen garaian, lur horiek barne biltzen zutela izaera edo herri izaera bat, eta hori nola zatitu den, baino oraindik gaur egun lotura horiek nola mantentzen diren, bai historikoki, baino gaur egun garenaren bitartez. Ikusiko dugu baita ere guri ezarriak zaizkigun muga batzuk zein justizia sortzen duten beste dozein herritarrekiko edo herrialdeekiko. Eta adibidez Hendaiara hurbiltzen baldin bagara, Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herriaren artean ezarri diguten muga horretara hurbiltzen bagara, ikusiko dugu gure Mediterraneo propioa daukagula bidasoan, bertan modu bidegabean, bere bizitza aurrera ateratzeko ezinbestean bidai hori egiten duen jendea hil egiten dela ere. Eta horri ere erreparatuko diogu, ze eskumenak dauzkagu edo, ze gaitasuna dugun herri bezala, hori gerta ez dadin, ez? Muga hori gure eskuen artean ez dagoen bitartean. Eta horretaz hitz egiteko Amets Arzaiu eta Ibrahima Balderekin hitz egitea dasmoa? Ibrahima ez dut uste lortuko dugun Iberarekin hitz egitea, Amets bai, Ametsekin hitz egiteko asmoa daukagu. Azken finean Ametsek begirada horri ekarpen interesgarria egin dio eta gainera nazio arteratu du hemen Euskal Herrian dugun afera hau, ez? Uste dut bere begiradak ekarpen importanteak ekarriko dizkigula, baina bereziki Amets hurbilduta zegoen edo gertu zebilen lanean eta dabil lanean bertan muga horretan injustizia horren kontra lan egiten duten elkarteekin, ez. Guri interesatzen zaiguna da elkarte horien begirada ere ekartzea eta erakustea Euskal Herrian muga horren eskumena ez badugu ere herri bezala ze gaitasunak ditugun elkartasunaren bidez lan egiteko, bidegabekeri horiek gerta ez daitezen edo gutxienez hoien aurrean irtenbideak bila ditzagun. Eta beste hainbat gai ere landuko dituzu aritz, migrazio aipatu dugu, kontrabandoa, enarak, euskara ikastolak eta abar. Bai, mugaren aurrean mugalariak izan gara. Eta mugalari izate hori bide ezberdinetatik landu dugu. Batetik elkartasuna lantzeko, ez bakarrik gaur egungo migratzaileei egiten zaien edo etorkinei egiten zaien laguntza, baita ere adibidez, Bigarren Mundu Gerran, aliatuei laguntza eskainiz, nazien eskuetatik edo atzaparretatik ihes egiteko aukera eman izan diegu, Portugaldarrei ere, bertako diktaduratik ihes egiten lagundu izan diegu, baino baita ere gure herriaren sozioekonomia lagundu izan dugu. Kontrabandoaren bitartez, familiak bi mugaz beste alde edo mugaz bi aldetan dauden familia ezberdinekin herri izaeraz eta euskeraz. Eta Artzain sendak baliatuz, edo nekazal sendak baliatuz, gure jakintza herrikoia baliatuz, ekonomikoki aurre egin ahal izan diogu, muga horrek ezarri dituen aukerei ere. Ari gara Aritz Ganboarekin abuztuan egingo duelako bidaia Arruazutik Izabara,
11 egunez esan dugu luzatuko dela abentura hau, nola ari zara prestatzen, erronka fisikoa ere badelako. 12, nik bat gehituko nioke. Egia da, egitasmo hau egin genuenean egun batzuk ateratzen zirela, baina egitasmo hau lantzen ari garen neurrian pixkat luzatzen ari zaigu, eta esan dut, improvisaziorako tartea egongo da. 11-12 egunez luzatuko den etapa hau, niretzako erronka bat izango dira, fisikoa, nik mendian korrika egin dut, eta egia da kirola arlotik, lanketa egina dakar dela, baino bizikletan esan behar dut, oso txarra naizela. Beraz, pertsonalki, prestatzen ari naiz, azken finean, egun metaketa asko izango direlako niretzako, ohituta ez nagoen kirol bat egiten. Eta agian, tartean, aukera izango dut gainera, arrauna edo korrika ere egiteko, beraz, kirol erronka izango da, baino esan behar dut, jendeari esan behar diogu, ez dela berez erronka garrantzitsua. Hemen ez gabiltza erronka baten epika luzatzeko edo adierazteko ekimen bat egiten ari, hori ez da, eta ez da izango, baizik eta hemengo erronka, benetazko erronka da, muga horretan sortzen diren gogoetak helaraztea eta historia horiek biltzea. Beraz, etapa bakoitzean historia horiek bilatzea izango da erronka niretzako. Eta horretan diozu bidean topatzen diren baliabideak zein jende izango direla mugara heltzeko lagunduko dizutenak? Ezinbestean. Eta puzzle hau osatzeko ezinbestekoak izango dira. Beraz, jendeari deitzen dio dana da, adi egon dadin, abuztuan, bidean ibiliko naizelako, eta bere jakintza edo bere jakinmina bildu nahi dudala gogo eta kolektibo hau egin ahal izateko. Eta hori guztia aritz grabatu egingo duzu, 11 ere jarraipen egingo diogulako abuztuan, ze garrantzia dauka horrelako ekimen bat grabatzeak, zure ustez? Nik gaur egun uste dut ikusentzunekoen munduan bizi garen honetan eta bereziki sare sozialak edo internetek ematen digun esparru horretan edo bitarteko horretan gauzak iristea oso importantea dela, horrutza begira dagolako jendea. Beraz, komunikazioa hor ulertu behar dugula uste dugu, eta horregatik multikanal bezala ulertzen dugun egitasmo bat izango da. Alegia sare sozialen bitartez egunero segimendua egin ahal izango dugu, baino ahaztu gabe baita ere, aurretik genituen euskarriak edo komunikazio bideak, eta zentzu hortan 11ak daukan garrantzia ez. Edabide txikiak, baino duinak aukera izatea, edabide izateko, horrelako egitasmoak aurrera ateratzeko, eta 11 telebistaren bitartez ere ikusi ahal izango dugu, 16 saio egingo ditugu, telesaio batzuk eukiko ditugu, ibilbide guzti hau ikusteko, eta gainera, 3. puntu bezala, esperientzia guzti hau dokumental batera eramango dugu, eta fase horretan, iritsiko gara herri-zerri, gogo eta hauek partekatzea. Nahi duguna da, gero herrietara joan, dokumentala aurkeztu, baino bereziki hori ikusita gogo eta piztu. Eztabaida piztu eta zabaldu, espazio hau. Ibilbidea luzea izango da, baino hasieratik zuzenean jarraitzeko aukera izango da. Eta horri erantzuten batzen daukagun logo honek, almugari begira deituko delako saio hori 11an ikusgai egongo dena iraietik aurrera? Bai, eta esan beharra dago gainera, hau elkarlana izango dela. Jende ezberdinak parte hartuko duten espazio bat zabalduko dugu, eta kasu honetan Asisko Urmenetak ere parte hartuko du, bere ilustrazioaren bidez erakutsiko duela, erakutsi nahi dugun historia hori ez. Eta hor daukagu, bere lehenbiziko ekarpena ez. Bi ardi, mugarri bati begira, baina mugarriari ere koske eginez. Ze gure ardiek topatu dituzte, muga asko historia honetan, gure historioan. Eta beraiek izan dira lehen protagonistak, gure lurrean topatu diren muga aldaketa guzti hoienak. Eta galdetuko diegu gure ardiei, nola egiten zaien kosk, mugarri hoiei gaur egun arte iraun ahal izateko. Ondo iruditzen bazaizu Aritz, erreparatuko diogu egingo duzun bidai horri, grabel modalitatea egingo duzuelako bidaia, beharra da jendeak ez du ezagutuko grabel modalitatea? Bai, grabel modalitatea jendeak ulertzeko bada, errepidez naiz pistaz edo xendaz, ibili ahal izateko bizikleta berezi bat izaten da. Bizikleta berezi honek zer dauka? Bereziki gurpilean, takodun kubiertak dauzkagu, eta gurpile horrek ahalbidetzen digu leku ez leunetan ibiltzea, eta bestetik bizikletaren egitura da errepideko bizikleta batena balitz bezala. Beraz, erosotasuna eskaintzeaz gain, abiadura ere hartzeko aukera ematen digu, baino leku anitzetatik sartzeko aukera ematen digu. Eta guk ikusten genuen mugari aurre egiteko,
bide, senda, errepide guztiak zeharkatzeko aukera behar genuela, eta beraz gravel modalitateak horretarako aukera ematen digu. Eta hori dana reality formatu baten eta erreta berezi eskainita paisaiari bestako beste? Bai, azken finean paisaia izango delako testigu nagusia. Esan beharra daukagu, Axalkorekin daukagun hitzarmenean oso importantea izango dela etapa hauek gero Euskal Herria ezagutu nahi duen orok egin ahal izango dituela, guk eskaintza bat egingo du. Baina etapa hauek lotuta egongo dira herri honen historiari. Eta historia honetan muge garrantzia hartuko dute. Eta garrantzia hartuko duena da herri honek sujeto bezala zer esatekoa daukala. Eta daukan hori da transmititu nahi dugun ezagutza. Beraz, hemen etapa batzuk egongo dira, baina etapa horiek bizikletaz, gravel modalitateaz gozatzeko afizioa daukan edonori eskainiko zaizkio. Eta esan beharra dago nazioartetik mugimendu handi bat dagoela, dagoeneko egun Euskal Herrian ari dena Euskal Herria zeharkatzen. Baina, seguraski Euskal Herriaz gutxi jakingo duena hemendik ateratzen denean, guk esan nahi diogu nortzu garen, zer garen, ze muga dauden, baina muga horiei ere zer irten bide eskaintzen dizkiogu. Aritz, elkarreketan zehar ere ipatu duzu, ez dela lehenengo aldiak bide hori egiten duzuna, Gazta Sorbaldan, ze ezberdintasun dago bataren eta bestearen artean? Nik uste ezberdintasun nagusietariko bat izango da, Gazta eraman nuenean bai izan zela erronka fisiko bat niretzako, enekiena, benetan gai izango nintzena hori egiteko edo ez, korrika egin nuela, baina kaso honetan, horretan, dei bat egin genuen bidean zehar, jendea batu eta azkenean helmugara iristen ginenean jendea bertan egon zedin, ez? Eta historia horiek bilatzeko orduan, harilkatu genuen nolabait ere gure Auñamendia, gure Pirineoak nola batzen gaituzten, ez? Artzai familia batek nola punta batetik bestera bat egiten duen denona izan daiteken historia batekin. Kasu honetan herria jarriko dugu hor egun batez agertu zen soslaian agertu zen gai bati helduta. Eta da, nola ikusten ditugun askotan gure mendia, gure Auñamendiak muga bezala, nola topatzen ditugun muga eta oztopo asko bide horietan, baina haiei ez diegu erreparatzen eta horietan pentsatuz ez gabiltza. Beraz, begirada zehatza egingo dugu. Mugari egingo diogu begirada zehatza. Eta hau etzen gertatu aurrekoan Gazta eraman nuenean. Hori bideak dokumentalean dago ikusgai amaikan ere ikusgai egon zena. Amaitze aldera, Aritz, esan gabe doa lehenengo sektoreak ere garrantzia berezi aukiko duela proiektu honetan, segoratan dago, Artzaintzaren aldetik, segoratan dago. Esango nuke, lehenik eta behin ardilatxaz hitz egin behar dugula. Ardilatxa gaur egun da. Euskal Herrian, Artzaintza eredu bat, eta gure elikagaia sortzeko eredu bati heltzen diona, hain zuzen ere, jarri dizkiguten muga guztiak gainditzen dituena, baina hain zuzen ere, guk gure buruari jarri dizkiogun mugetatik eraikia den eredu bat dela, alegia komunalak. Gure baliabideak ez dira infinitoak, finitoak dira, eta herri honek ikasi du hoiekin iraunkorki bizitzen. Eta hori da gure Artzaintza eredua. Natura edo ekosistema batetan, milaka urtetan bizirauteko, elikatzeko eta ekonomia garatzeko sistema bat. Eta horretarako mugak behar dira. Mugatu egin behar dugu nola erabiltzen dugun baliabide, natur baliabide hori, ekosistema hori, agortu ez dadin eta elikatu dezagun. Baina zuzen ere, gogoeta horretatik, ardi horietatik, Artzaintza horretatik egiten dugu ekarpena, lehenengo sektoreko ekarpena. Gaur egun, esan beharra dago, sektore hori gero eta okerrago dagoela, beruntz dijoa, industriala den eta zanpatzailea den eredu baten aurrean, ez? Baina esan behar dugu aldi berean, gure ereduak aurre egin diola esperientzia material bezala eredu industrial horri. Eta gaur egun eredu bideragarri eta errentagarriena dela. Eta gainera baditugula jatorri izendapen batzuk, deitura batzuk. Muga horiek puskatzen dituztenak ere. Adibidez, Idiazabal jatorri izendapena. Nafarroa garaia eta erkidegoa bezala ezagutzen den, Gipuzkoa, Araba eta Bizkaiako lurraldeetan izendapen berean gaude. Eta beraz, Espainiar Estatuak bi lurralde horietan jarri duen muga hori puskatzen duen elikagai batetaz, ari gara ez. Historia asko topatuko ditugu eta lehen sektoria izango da erdigunean une oro eukiko dugun historia nagusia. Horrekin geratuko gara, Aritz, Gamboa eskerrik asko amaikari tartetxo bat egitearren, eta animo, prestaketetan eta bai bidaian ere. Mil esker zuei, mil esker amaikari noski egitasmo honen parte izateagatik eta laguntzeagatik, eta espero dugu gure eredu txiki hauek
izan lehen sektorean, komunikazioan edo kulturan iraun dezaten eta horretarako dei bat jendeak apostu egin dezan, ez? Proiektu hauek babesteko. Eskerrik asko, Aritz, beste behin ere. Zer nahi dudanik, ez pertsona arrotz, ez da lorerik.